Kaixo. Kaixo. Ze izan dugu gaur, Nerea? Gaur euki ditugu Nerea, makosiko, euki dugu makosiko bisita. Makosiko bisita euki dugu. Etorri dira, pospozik. Bai, etorri dira gerilekura eta musikal bat ikusi dute. Ez dindago esan zein izan dan. Ez dugu Hori esango. da sekreto anakleto. Baina oso polita izan da. Hori da, Bai, hori da. Eta gero, Nerea, jundira goitikan, Bai, Nerea. hortxutikan, eta jundira prozesuen lekura odago makillatu, jantzi, Eta norekin aurkitu dira? Gurekin! Gurekin, Nerea. Gurekin aurkitu dira, eta ilusionatu dira asko. Eta egin ditu argazki batzuk. Hori da. Ekarri dizkigote galleta batzuk. Gaietak, Etxean egindakoak. oso goxuak, eta, sinadurak, eta ikusi dute pixkatxo bat baitaren nola funtzionatzen duen, kamara atzeko gauza guzti hori. Ikusi dute zenbat jende dagoen honetan sartu, eta Hori da. ekipo guztia, makipelu, kamarak dana. Dena. Nire gehiago gustatu zaidana da, joakaren afrontore eta ikusi ditudanean pertsona guzti berriak hor. Nire gustokena izan da autografoa sinatu ditugunean eta argazkiak atera zen hasi garenean. Nire gustokena izan da Oian eta Bosko ikusi guzenan piztinan dantzan. Eta oso gustara egon da. Bai, egia esan, bai, gaina oso egun polita, gure aldiona, Bai, hori Nerea. ikusi dute piztina, Nerea, Bai, eta halaxe, eskerrik asko etortzagatik, eta muixo handi bali mendikan. Agur, Nerea. Agur, Nerea.